Gu Malarrekan gaude, ez? Malarreka ditu Doneste betikan hasita Ezkurraraino, eta gero ja sartuko ziren mankomunitatean edo Saldia, Serasun, Oiz, Zurroz, Labaien, Dona Maria, ez? Elgorri, Itxuna eta Zubita, ez? Eta denen artean, egiten da Maldarreka den baia dau, ez? Gutxi gora bera gaude, Leitza eta Donestebeko horretan, ez? Ez erdialdera, Donestebe aldera, baina gutxi gora bera bide hauetatiken edo joango ginateke Leitzaraino adibidez. Mendaurra da handienetakoa, Baraia da edo honetako mendia handienetako bat, eta orduan egiten duena da nolabait gordetzen digu ipar haizeatikan, baina ere bai, itsasoko haize epel horretatikan, ez? Eta igual Mendaurra da, ez dakit, konbidatzen duena gehiago, ez? Enbalse txiki bat dugu goikaldean, eta ja Mendaurrera puntara iritsi ezkero, egunak gaur bezala freskoa edo iparratik jotzen duenen haizea edo go haizea egiten duenean eta eguna garbia direnean, egia da Bizkaiko golkoa ikusi dezakegu kasi, Donosti ikusten da, Txapela mendia, Durango osoa ikusten da, eta bestaletikan iparralde kasi parte handienetako bat ikusten da, batez ere kostaldea eta landatako herria honitz ikus daiteke ere bai, ez? Nik uste, ez dakit mundukoa, baina toki gutxitan egongo da munduan Eliza bezala hain urrun egotea Itxunan, ez? Ez dakizien izango den teoria, nire teoria da adibidez, eta teoria igual praktikoena da, garai batean, ez, erdiaroan edo, normalean asentazioak egiten zirenean herritarrenak eta nagusiak edo jartzen zutela dirua edo bere partetikan Eliza bat egitea. Kasu honetan adibidez, Aurtiza, Lasaga bezala eta Itxuna herriak ziren. Eta orduan, nik uste dut ez zirela gelditu oso ados nun jarri edo bakoitzak berea egitea herriak bezala, eta azkenean gelditzen dire hiru herrien artean edo gaur egun auzo eta herria dena, ez? Bai, asko bizi egiten da, ez? Bestak baino gehiago. Egia da, bestak ere bai badutela bere bizia eta besta egiteko gogoa beti dugu, ez? Bai zaharrek eta bai gaztik. Baina inauteriak oso importantea dira, ez? Nortasun oso singularra da, bai Itxunarentzako eta suposatzen dut Aurtizarrentzako edo Zubitarrentzako, ez? Eta hori, eguneroko horretan markatzen dut.